Kaixo, nire super txiki maiteak, zer moduz gaude, nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretuak entrenatzen, espero dut baietz. Badakizu mundua nola portatuko den zurekin, zuk berarekiko duzun irudia bezalaxe. Zein da munduaren irudia? Zuk munduarekiko dituzun sinesmenak bezala. Edo eta nola uste duzun jendea dela horrela jokatuko du zurekin. Zeu uste duzuna zehala, hori bera bilakatuko zea. Ikusiko duzu bideo honetan, aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu nire web orrian dauzkazula 3 liburu eder zure seme-alabak ahalduntzeko eta entrenamendu superboteretsu bat nahi duten bizitza sortzeko txiki-txikitatik. Badakizu 5 irudi mental edo ditugula, lehenengoa zein da zuk zure buruarekiko duzun irudia. Bestea zer da konfiantza askoekin ematen duzuna, ingurukoekin, familikoekin, eta abar lagunekin. Hirugarrena zein dan? Hirugarrena da ezezagunei proiektatzen diezuna. Laugarrena da zuk munduarekiko dituzun ideiak bezala. Eta bosgarrena zein da munduak zurekiko dituen ideiak. Izan ere, besteek zer pentsatzen duten zugandik eragina dauka. Inor begira ez duzunean, zure buruakin bakarrik zaudenean nolako jarrera izaten duzu. Askotan noiz jasotzen dugu etxea, edo logela jostailu ez jositagonean bisitak ditugunean, eta hori da gurekiko dugun maitasuna islada. Zuretzako munduko hoberena desio behar dezu. Horri izango da zu nola tratatzen zean, zure buruzko irudia. Konfiantzazko jendeakin zaudenean, familia, laguna, ez da bakarrik zaudenean bezala, ezta? Hori da, konfiantzazko jendearekin proiektatzen duzun irudia. Ez ezagunekin zaudenean aldiz, lehenengo aldiz demagun gela aldatzen zaituztela, ekipo berri batera zoazela, horrez duzu jarrera berdina konfiantzazkoekin bezala, ezta? Edo zure buruarekin bakarrik zaudenean. Hori da, ez ezagunekin duzun irudia. Zerbait berria lortu nahi badezu, sinesmen eta portaera horiek aldatu behar dituzu, baina eremu guztietan bakarrik zaudenean, konfiantzazkoekin zaudenean, ez ezagunekin zaudenean, horrela koherentzi horrek sinestaraziko dizu aldaketa hori zugan dagoela, benetan hala egongo balitz bezala. Adibidez demagun nahi duzula alaiagoa izan, bai zure buruakin, konfiantzazko jendeakin eta ez ezagunekin. Bestela zer gertatuko da, zure burua despistatuko duzu. Gogoratu zertzen Pigmalion efektua. Guk jendearengan ditugun ideiak edo beste jendeak zugan dituen proiekzioak. Beraz, eremu guztietan berdin portatzen bazea, eragina izango du zer sortuko duzun. Jende askok bakarrik bere zoritxarrak kontatzen dizkizu. Eta hori da isladatzen duena, porrota itxura edo. Askotan etiketa hori kentzeko eta edozein etiketa zure ingurutik atera behar dezu, edo zure buruarekin bakarrik egon denboratxo bat. Beti, pentsatu, sentitu eta ekin jada ezaugarri hori edukiko bazenu bezala. Demagun gitar jole bikaina izan nahi duzula, pentsatu, sentitu eta ekin ezaugarri horrekin. Aurrera super txikiak eta super familia. Ikon volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da buelta keman.